Bueno, ez da lehen aldia Hondarribiko aireportua hitz egiten dela legebiltzarrean, eta sentsazioa daukat Hondarribiko aireportua hitz egiten dugunean gertatzen dela pixkat Espainiar estatuaren menpeko beste azpiegitura handiekin gertatzen dena, ezta? Ba, Bilboko eta Gasteizko aireportuekin, Bilboko eta Pasaiako itsasportuekin, Renferekin eta bar. Ba, gauza asko esan ditzazkegula, baina azken finean haien kudeaketaren eskumena ez dagoela gure esku. Espainiak transferitu zigulako lurralde antolamendua, baina azpiegitura handien kontrola bere esku utzi zuelako Konstituzioaren 159. artikulu famatuan. Horregatik, eskumenaren transferentzia planteatzen ez duten ekimen gehienak, guztiak ez esateagatik iruditzen zaigu lekuz kanpo daudela, eta hori gertatzen da Hondarribiko aireportuaz Alderdi Popularrak gutxienez jatorriz proposatzen zuen ekimenean. Gure ustez argi dago azpiegitura handi hauek ere ezin direla Madriletik ondo gobernatu, ezta? Uste lurralde antolamenduan aplikatu behar dela beti subsidiaridade printzipioa, esaten duena ahalik eta leku gertuenetik, ahalik eta erakunde gertuenetik kudeatu behar dela, esango nuke dana orokorrean eta baita Hondarribiko aireportua ere. Beraz, Ortzibia sustapen sozedadeaz nahi dugu hitz egin dezakegu, eta printzipioz jatorrizko proposamenak bakarrik hitz egiten zuen Ortzibiaz, baina benetan eragin nahi badugu, uste dugu aireportuaren kudeak eta osoa EAEtik kudeatzeko eskumena lortu beharko genukela. Otsailean bertan proposatu zen transferentzia egutegi bat, eta bertan esartzen da ja datorren urtarrilean, hilabete bat barru, hasi beharko litzatekela aireportuen eskumenen transferentzia. Horregatik uste dugu Jaurlaritzak pilak jarri beharko lituzkela, negoziazio hau berandu baino lehen hasteko, ezta? Agian Gasteizko eta Loiuko aireportuen transferentzia komplikatu xeagoa izan daiteke, askoz ere garraio handiagoa manejatzen dutelako, bai bidaiariena, baita merkantziena ere, baina uste dugu Hondarribiko aireportuaren kudeaketa zuzena eta osoa lortu beharko genukela epe labur ertain batean. Gernikako estatutua gutxienez bete nahi badugu, lege organiko bat. Eta eskumenaren transferentziaren gai oinarrizko horrekin batera oso garrantzitsua iruditzen zaigu halaber funtzionalidadeaz egin daitekeen eztabaida, edukiaz egin daitekeen eztabaida. Alegia, Hondarribiko aireportuak ez du etorkizuna handirik gure ustez, ez baldin bada haren espezializazioaz hitz egiten. Eta guk EH Bildutik uste dugu eta nahi dugu Hondarribiko aireportuak etorkizuna izatea, eta hain zuzen ere uste dugu garrantzitsua dela aireportuaren espezializazioaz hitz egitea. Askotan aipatu den koordinazioa da, sustatu behar dela EAEko aireportuen arteko koordinazioa, guk uste dugu hori zabaldu egin behar dela Euskal Herri osora, eta 5 aireportuen artean egin behar dela plan bat osagarritasuna kontuan hartuko lukeena. Foronda, Loiu, Hondarribia, Noain eta Biarritz osagarriak izan daitezen. Forondarekin, nik uste gutxi gora bera azken urteetan halako soluzio bat lortzen ari da, merkantzietan espezializatzen ari da, eta ia esan ondo joaten ari zaio, baita pandemiaren erdian, oraintxe bertan Espainiar estatuko laugarrena da, merkantzien garraioan, eta pandemian ere, AENaren azken estatistiken arabera, jetxi da, azken 10 hilabeteetan aurreko urtekoekin konparatuta, baina bakarrik 3,8. Hondarribiko aireportua aldiz, jetxi da 82,5 merkantzien garraioari dagokionez. Oso txikia izan da beti, baina oraintxe bertan hutsaren hurrengoa, ezta? Horregatik espezializazioaren beharra. Bidaiari dagokienez koronavirusaren krisiagatik gaizki joaten ari zaie aireportu guztiei, noski. Baina, lehen 10 hilabeteetako datuak konparatuz aurreko urtekoekin, ikusten da Noain izan dela pixkat oberena edo gutxienez gutxien jetxi dena, hala ere jetxi da 63,5 bidaiarien garraioa, eta Hondarribikoa berriz ere izan da okerrena, 72,8 jetxi da bertako bidaiarien garraioa. Argi dago aireportuaren baldintza fisikoek ez dutela laguntzen, labur samarra da, beste batzuekin alderatuta, baina konbentzituta gaude espezializatzen baldin bada,
eskema handiago baten baitan, Euskal Herriko 5 aireportu horiek kontuan hartuta, uste dugu etorkizuna izan dezakela eta izan behar duela. Eta ez da bakarrik desio soilik abertzale bat, hori ere bada, baina uste dugu kontuan hartu behar direla 5 aireportu horiek baita ere euroeskualdearen ikuspegitik, nahen euroeskualdearen ikuspegitik, Akitania Berria, Euskadi eta Nafarroa barne biltzen dituen erakunde horren ikuspegitik. Kontuan hartu behar dugu, Biarritz dagola Hondarribitik 30 kilometro eskasetara, ezta? Beraz, bi kontu horietan zentratu da gure zuzenketa. Aireportua hemendik kudeatzeko eskumena eta hemengo beste aireportuekin osagarritasuna bermatzeko plan bat egitea. Uste dugu Alderdi Popularra eta Ciudadanosen jatorrizko proposamena nahiko landugabea izan dela, zio historiko luze, interesgarria, baina horren ondoren eskatzen duten bakarra izan delako hortzibiak negoziatu dezala hegazkin enpresaekin hegaldi gehiago lortzea, ezta? Guk, ez gaude ideia horren kontra, ondo iruditzen zaigu, bitxia iruditzen zaigu baita ere eskuineko alderdi batek eskatzea, beti defendatzen dutenak merkado librea, eta entzun dugu legebiltzarrean behin baino gehiagotan sektore publikotik ezin dela aberastasuna sortu eta halako gauzak, baina postu gaitu ikustea blokeo politikoa lehen aldiz hautsi egin dela gutxienez legealdi hontan eta sartu direla gurekin erdibideko hau sinatzera, eta beraz horrekin geldituko naiz. Gure bi ideia horiek berriz ere azpimarratuz. Hondarribiko aireportua kudeatzeko eskumenaren transferentzia beharrezkoa da, eta hori mantentzen da erdibideko zuzenketa honetan, eta haren osagarritasuna eskema handiago baten baitan pentsatu behar da, eta hori ere jaso da erdibidean. Ea, bi helburu horiek lortzen ditugun, berandu baino lehen.